Hola zuek, ze moduz? Bueno, ikusi dozue intrua berrixa dala. Bai, gaur hasiko ga sukaldaritza atal batekin. Warning, kontuz, etxian baimere mandozte, beti be sukaldiaz beterretzen. Eta, bueno, nire utzon pixkat komentau, esela gongo dan, hau dana. Izango da, aste azkenetan, saiatuko naiz, igotzen errezeta bat. Errezak izango dira, ingrediente gutxikin, eta goxuak. Eta, bueno, gaur bat ingo, gaurkoa da una mierda, Osa, horrekoan nire ikusi negan, eta zen nahi ama, inin bihot. Eta nire amak izan zoztan, oie, Andre, eta segaitxek ez dozu itzen nau? Eta ni, bai, izi total, nahiz un zirko zukaldian, bai, jazta. Eta, bueno, nire atzuen erakutzi, itxoen, eramamet tripodia eta atzera ikusteko eraman dala, eske. Osea, da, nire txikitako amantala. Kendu bihot erakusteko, con todos los detalles. Nire txikitako amantala, como nixuan erregalau zosten, vale? Bueno, hemen dauka, tipo batzuk aldatzen. Poltsiko batzuk, que ez da kabitzen ezer, hemen, bueno, zine dago bat txikitan, zekin duin debalako, eta ez dara juten ja. Hemen dauka nire izena, osea, hola, una cosa, eske, ez doia ni urdin honekin. Mira, de verdad. Eta amantalan honena, sin dudari gabe, patxal. Zuek patxal? Artxikiko patxal. Hemen dago, goizan ikusi dugun tipo berdina. Eta, bueno, ba hori, evidentemente, super txiki daukat. Baina eske, kriston ilusin joetxe zoztan, ba honekin hastia bidiz, ba. Eta, ba honekin hasikoa. A ber, esplikauko etzuet zein gogun. Inbio, hau. Merry Christmas, eta mag cake bat. Eta hemen, txabaldu itxerin da. Que, klaro, nik esaten emanzetako dauka hau zabalik. Zeto horrelako, hau, eta nik petzatzen eman hemen inbiako da. Que no, zimaz, puntia naiz. Eta hau, bez da, jartzen dozuela, jartzen gatzuen pegatina bat eta oparitzeko. Total, kuke gau inoio oparitu behar, así que hau, pues igual lagun eskutuan dako. Pasauko da? Ez. Baina, bueno. Hemen jartzen dutzu instrukzioak. Bueno, hemen, wishing you the best this holiday season. Pues oso ondo. Eta de instruction, total. Begiratu behar esan dutela, zidan, TBSP dala teaspoon. Total, kutxarada. Que nila inglesaztuta daukat. Etortzen da hemen, preparauta, sobrecillo honetan. Eta jartzen dau. You will need, beharko dozu. A teaspoon of beaten egg, osea, arrautzan ahasi bat, edo kutxerakada bat. Bueno, nik badazpa arrautza zua bota viajat. A teaspoon, 15 mililitro, vegeta, bueno, eolixua, sin más. A teaspoon, 15 mililitro of milk. Bueno, oso onda, 15 mililitro. Nik hori zela kalkulatzen dut. Tengo un vaso medidor, ez matxe, ez daukat. Orduan ze pentsau dut, bueno, baskulia jarrikot, eta hor, pues nada. Procedem hau itxera. Hau da, erabiliko egun katxarrua, nahaztuko hemen, everything. We have de báskula. Modernos nire txian, Diako ez nian, porque gure txian hau eraten da. Nik berez zinla, baina ez dago. Eta, de egg, arrautzia. Nun inbio hau? Evidentemente, pistis. Eta, zerekin nahaztu bio hau? Ba, ez da ikusten, baina hemen jartzen dago Andrea. A teaspoon, bale. Inamag, kombin, bale. Zimaz, dana nahaztu bia dala. Pasa huinga? Bai. 23. Pasa algo? Ez, da igual. Venga. Nik teaspoon bat ez, nik osua bat viajat. Hau ja, 0, hemen dau. Agur. Uste dut que ya la he liado porque uste dut esa la rauta zua bota behar. Jango? Bai, proba huengo, venga. A ver,
Ui. Berrarua da, esto zuek behar, porque oso fondoan dago. Baina behitu pila bat dator. Ra. Segaitxik sartu jaten eri, oin sukaldatzen azteko gogua. Sinceramente, oso ondo ezagutzen aben jendiak jakingo da, que me encanta Masterchef. Eta, evidentemente ez gubiar, porque super txarra naiz. Baina, claro, a ver, tío, ikasmiako sukaldatzen, no? Porque beti, kejatzen nago, ezakitela sukaldatzen, ikasteko zuekin batera. Azibian itzen grabatzen, eta zangate, aita, azibian naiz itxen atal bat, zure laguntzia biakotela, lehenengo gauzia, bricolaje, osea, a ver, una cosa, que palo. Eta gero esan duzta, no, entonces a cocinar, porque, eta ni, aita, ese porque te lo podías haber ahorrado. Bueno, hemen dauko, masa guztia, eta behien arrautzia. Hoen jartzen dau, itxoin. Estir anti el smooth. Nahaztu anti el smooth. Pues nada. Egisa esan da superrer, usain txarra dauka. Hau inbia da, ondo, nahaztu, ze Masterchefen eta olako programetan, abokadoz bebai ikusten dut, eta zela ez txikitatik Carlos Arguiñano bere kantuetan erik isela introa. Oso ondo nahaztu bia da, grunguak entzeko, grunguak dira en plan, irina edo hola geratzen dien bolita horrek, sekero bestela geratzen da jateosunean hor toda la masa irinana edo dana dalakoana. Orduan, super ondo nahaztu bia da, energikamente. Kasu honetan, ez da con movimientos envolventes, que eso se me da un poquito mal. Así que bueno. Agor, ondoin. Ui. Bueno, hemen, nire nahi ekartze ditxun 502 imanak. Eta... 2 minutu. A few moments later. Txin. Que berrito. A ver. Hostia! Pilla bat hemen ditxuna! Ai, ama, que locura! Zuek, hola, si, da... bere tamainoa 500 aldiz. A ber, eskinetatik ez dakit oso indago, amendik bai. Usaina, supuestamente, da vainillaskua. Bueno, usaina zaporia. Pero a mí no me huele a eso. A ver, guazen. Ay, que nervios. Bueno, ikusten dozu, hola. A ver, hola, behitu. Oin. Es que... Mira, de verdad. Zuek. Da una puta mierda. O sea, es que, hola. Ai ama, ezin da. Es que behitu. Por favor, errazirkoa. Es que barrutik berezin da dago. Ez da ona gauza dien bezala. Ya está, espero dut urrengo... Es que ez do jambiar. Bueno, espero dut urrengo errezetak obetertetzia lehenengo. Eta hori, ikusten mozue Instan, TikToken, YouTubeen, bali medoko zuek errezetak eta... zuek inaurretik eta desastrea inaurretik nego zuen nik probatzia bidali. Nego zuen ikustia ni ridikulo egiten. Tranquilamente bebai, porque izan bida un circo. Eta errepikatzen dut izango da asteazkenetan igoko dut errezeta baten bidixua. Zeratuko naiz gauza batzuk
vegeta veganuak egiten, eta beste batzuk aragisakin izango dira, supongo asko izango diela egin, aukera vegeta edo veganuekin, en plan tofu, seitan, eta holako gauzekin. Bueno, eta hauxe da dana, eskerrik asko ikustiarren, ez dakit izango dan, sugaldaritza bideo bat edo beste mota batekoa, baina bueno. Nahi baduzu ikusi egunerokotasunean zeitzen duten, eta argitaratzen oian gauzak jarraitu sare sozialetan, hor momentuan igotzen dutela edukisa, eta balin badaukozu proposamenik beste bideo mota bat itxeko, bai bidali bertatik, eta bera entzongo zuet. Eskerrik asko!